No caixo atzalde honan hori. Bueno, le lengo tamén sorionak, bai? Diploma jaso zuen dan hori. Eta gero eskerra aquí me acheko daneri, lankide daneri, bai irakasle, tutore eta landa administrazioko daneri. Lan ona itzen zauste eta bueno, te eskerrik asko saria gaitzi, sorpresa hundixe izan zan. Eta bueno, saria neretzak, bueno, nere izena daka, baina saria un nere lankideekin, bai, IRTS-eko lankideekin banatzea gustau, bai, konpartitzea gustauko litzaidake, eta horretaz aparte nere familixiakin. Zazkenean, ibilbide hontan, beraiek espazian egoten, ba, gaur egunen nintzak egongo hemen. Ba, eskerrik asko. Eta, bueno, bani Miria naiz, Elgoi bat tarra, ikustu zuen bezala emakumia, industria, eta familia bateko ama, eta bi alaba ditut. Orduan, ba, bueno, eta langile bat. Orduan, Miria undala ixe 19 urte, batxierrian hemen Elgoibarren eguala, 19 urtekin pentsatzo zueri ere gertuko zitzaizuela, galdetu zizuen, eta oin zen bioz. Eta banik, enakan idearik ere ez. Baina, bueno, klarunekan marrazketa gustatzen zitzaidala, eta horretaz aparte, klarunekan ez nabada nahi, ikasi ezamina. Hori, klarunekan, zaila nahiko eukina ban azkeneko urtietan, eta zerbait nahi naban praktikua. Orduan, ba, bueno, batxierretikan, honekarri ziguten, eta esan abu, atiak irek izizkiaten, esan ziaten, ba, esan aban, ba, hau aukera hon bat izan daiteke. Orduan, torre nintzen inaban diseinoko modulua, hemen egon bitartian, eta hierrian be praktikak inzitsugun, eta praktiketako bat izan zen tornuan. Eta hondik anakordatzen naiz, Muninekin, ja jubilauta dau, zelanda esan zegoela, venga, hazi tornuan, da, tornuan, eta nik usin bihot. Eta lehenengo itxa segundetan plakita bat aportu nahan, desan da, bueno, hau ez da neria, ni diseinuak jarraitxukot. Orduan, gero praktikak hemen Elgoibarko enpresa baten initxuan, diseinuan, baina klarunekan ikasten jarraitzia nahi nabala. Orduan, eta gero presentauzeten dualean aukera zegoela, eta dualian, bale, nahi nabani ikasi, lana ere egin, baina gero atzerriko aukera hori ere, baneretzako punto klabia izan zen, zoan eri bidaiatzia guztau izan jata beti. Orduan, lehenengo bi urtia, dualeko lehenengo bi urtiak, Azpeitiko enpresa baten initxuan, Egur munduan, hau da, egurra, milimetruekin, mikrak enakizkitzan zezian bez, gaur egun erarte, eta gero, inaban, gero krisiza sartu zen, justo mundu hortan, orduan, eskopeta mundura jo nintzen, beste mundu bat. Eskopeta munduan, hor jabai hasi nintzen, diseinua eta zaparte, kalidade munduan ere hasi nintzen, erosketak, denbora, kostiak dialata, eta hor kontu da nintzen, zelan da danezala, bori marrasketak eziala portatzen horren beste. Orduan, eta kalidadiare ikutu nahan, tridimensionaleko formakuntza batzuk ere initxuan, IMH-en gainera, eta esan aban, ba, gehiago gestio mundua, bai, eta gero ere Txinan egon nintzen, Txinan beste enpresa bat, dan ere, bueno, beste mundu bat, eta hondikan akordatzen nahi zelan esan zian bertako langile batek. Bai, bai, zuek hori da, ondala, ama bi, ama lagurte. Eta, bai, zuek unbarra itxen diguzue. Baina ikusiko zu urte batzuetara, tonikan akorda buitxena, eta betxu gaur egun, zelan gau zen, ez? Orduan, jarraitxu naben zan, hemen forma guen miada. Orduan, bukatu naban duala, oso pozik, bueno, izan zan etapa bat, IMH-eko etapa oso nik, oso rekordo zona ditxu, lagun asko initxuan, irakasliekin ondikan ere jarraitzen dut, harreman horrekin, IMH-ekin. Baina gero izan zen ere bai, buf, eta hori da mundua. Hori bakarrikan, zu bakarrika mundu hortan. Baina, bueno, jarraitxu nahan enpresa berdinean, Eibarren, eskopeta munduan, baina gero horrede berrize 2008an krisiza sartu zen. Ertian, lan gutxi, etxian, esan nahan, eta hori ze ingot, ez? Ba, bueno, pixkate formakuntzan ere jarraitxu nahan, baina IMH bitartez, bai, torri nintzen, haber lan poltzan lanen bazekaten,
eta lanpontza, ba bueno, baitziarko enpresa baten lana zeuala gainera gestiorako. Tesana, bueno, bajo ninguna es, aunque era un siaten, eta gisa esan, ya bederatzi urte nixe, IRTS enpresan, itzi arren hasi ginen, bederatzi pertsona ginen, hasiera batean, eta gaur egun 27 pertsona gera. Hau da, neri tokau zitzaidan, guk itxen dugu diseinau eta montau. Eta ni nau, ba, zelan da, traktore esan duna, hortan, hau da, pieza guztia guk diseinatzen da, nik erosi itxen dut, subkontratau itxen dut, pieza kondetorri beharia, eta bere gara etxan aziran tokatzen zitzen, eta hier guztieta da joan, pieza kondo da ozen, ez da ozen, pieza kotxian sartu, benga ondo daz, ba, lan, ez, nekez hori, baina ikasten dut, pia bat ikasten dozu. Orduan, gaur egun, zelan, 27 gera, eta 27, ba, lehen itxena lan guzti hori zindot, oza, egunako eta logordu ditxu, eta lanian, bai, 8 ordu, baina, bueno, inbiar da nian inbiar da. Orduan, gaur egun, jada, ondikan ere formatzen jarraitzen do, eta esan da ben bezala, hemen izatea, dana dijo oso bizkor, oso bizkor, oso bizkor. Dana bixarko nahi dugu, ez, dana atzorako nahi dugu, bai, horretaz aparte, gure albokoak ere geixo ikastu, geixo baldin badaka, ba, bueno, ba, horrek igual zapaldu itxen zaitxu. Baina, bueno, aurrera, eta horretaz aparte, IMH-ekin jarraitzen dugu, ba, bueno, praktiketan datorren jendiari ere, ba, pixkat hori ere bideratzen ibiltzen naiz. Eta, bueno, ze esan, hemen zaosten guzti hori. Ba, lehenengo eta behin, batzuk ikasten jarraitzuko duzue, bai, eta beste batzuk ikasten. Aukeratzen duzuena, seguro ondo egongo dela. Eta zue sinistu bia duzue, zue muruan gan. Eta gero, horretaz aparte, formatzen jarraitzen baduzue, zuere gustatzen jatzuen nien. Eta hori danain da gero, jarrera hon badakazue, talde lanian empatia bat baldin badakazue, inoz ez duzu eukiko, inoz arazorikan. Orduan, ba, aurrera suerte eta zorionak. Zorionak.